guk 2007 urtean eta gaur egoan egune bai, guk irudikatzen dugu herri honetan ere erabakitzeko eskubidea dela zentsibure politiko guztin topagunea. Horregatik eta horretarako sortzen da gure eskuda. Eta sortzen da gaina 2008ko ekaina sortzen, gure ustez, bi sinismen, gutxienez, bi sinismen barreratuta gendukena, ez da? Sinisme bazan, horrein dela lau urte itzaiken enez, espaldiko kontua dirudi baino, herri honetan sensibilitate politiko ezberdin dago jendea ezin ginela, elkarrekin, pauso eman da elkarren hasi, hori sinistuta gonden. Eta sinismenak jarrera badakarki ondoren, eta jarrera horrekin esango dira zuen zeitorkizu konduken herri bezala. Eta bigarren azan, gure ustez, ez genik igula herritarrak zenbateko eragiteko gaitasuna genduken, elkarrekin hasten bat ginen gauza egiten, ez da? Eta ikusten duguna da, herritarrak horrelako prozesu baten ondoren, ahaldundu egiten gehala, konplizidadeak sortzen hasten gehala herrietan, gure artean, eta ambizioa ere sortzen dela, ez da? Hau da, gero baita ere beste mito batzuk ikuskatzen hasi gehala. Zertzu dien mito hori, zenbat aliz entzun dugu, galeketak, erreferendunek, konsultak, gizartea zatitukien dula, konfrontazioa sortzen dula, gatazka sortzen dula erretarren artean. Gezule, ez da posible hori, eski ez da gaina hola. Gizarte batek demokrazian sakontzen duen einen, erretarrak ez die urruntzen, ez da konfrontazio sortzen. Kontrakoa, gizarte askoz osasuntxua da, askoz eldua da, gaitan dako edozen gauzataz hitz egiteko, adosteko eta erabakitzeko. Galdeketa hauekin lortzen ari gena da, gai baten ingurun nun herritarrak oso urrun geunden eta gure ardurapiloa gure ordezkarengan utzi ginuzten, interes bat sortzen eta ardatza horren bueltan gero eta herritar gehiago implikatzen eta zer parte hartzen. Zertarako, ba, gure ordezkari politiko ardatzari heltzen dioteneako herri honetan egotea masa soziala, nahikoa eztabaida dakina, badakina zer dan ahostea, badakina zer dan gaio eta zitzeia, badakina erabakitzea zer den, ez da.